Zuhaitzik gabe geratzen ari gara, eta zuhaitzik gabe ez dago bizitzarik, eta bizitzarik gabe ez dago etorkizunik. Airerik gabe geratzen ari gara, urik gabe, habitarik gabe. Zuhaitzak behar ditugu, babesa ematen duten zuhaitzak, lurra eta zeruaren erritmora loturiko zuhaitzak, planetari hotza ematen dioten zuhaitzak. Zuhaitzik gabe geratzen ari gara, eta zuhaitzik gabe ez dago bizitzarik, eta bizitzarik gabe ez dago etorkizunik. Gure hizkuntzaren etorkizuna bezala, gure tradizioena, gure herriarena, konprometitutako pertsonen herria. Pertsonak behar ditugu, oinez ibiltzeko prest dauden pertsona zentzudunak, helduak, gazteak eta haurrak. Barre egiteko prest daudenak, amets egiteko prest daudenak. Zuhaitzik gabe geratzen ari gara, eta zuhaitzik gabe ez dago bizitzarik, eta bizitzarik gabe ez dago etorkizunik. Horregatik, ikastola argiak, Nafarroako ikastolen elkarteak eta Arketaseko udaletxeak Jugo mendiko oinez basoa ekitaldia martxan jarri dute. Euskara eta ingurumena laguntzeko proiektua. Zuhaitzak babesean hartuz, bioaniztasuna sortuko dugu. Lagunduko diguzu, kontsulta ezazu gure web orria.